Bueno, esango nuke hemen gaudela esateko beste krisi honek beste irtenbide bat duela. Arduratzen gara, adibidez, Urkulluk edo Tapiak esaten duenean, edo eskatzen dietenean, funtzionarioei, langile publikoei, elkartasuna. Hori eufemismoa da, hortaz hitz egiten denean, badakigu zertaz hitz egiten den, eta hor eskatzen ari dina dira murrizketa. Eta hemen oso irakurketa oso argia da, edo aldaketa fiskal badago, edo murrizketak etorriko dira. Eta gu beste behin ere ez dugula nahi gure bizkarrean, langileon bizkarrean erortzea, 2008an gertatu zen bezala, ez? Aste honetan ere lehendakariak esan du ez dela koherentea halako egoera batean eskatzea dirua gehien dutenei, ez? Zer da, galdetu behar zaio, zer da koherente bat? Murrizketak dira koherenteenak krisi batetik ateratzeko. Uste dute harri geratu dela, indartu behar dela sektore publikoa, herri honetan erresidentzia publizikatu behar diala, ez? Uste dute ezin dela onartu ikusi duguna haren ostean autokritikarik ez eukitzea, ezer ez aldatzea herri honetako erresidentzietan. Dagoeneko hasi gara langileok ja krisi berri honen ondorio ekonomiko eta sozialak pairatzen. Eta egia esan, alderdi sistemikoen aldetik edo patronalaren aldetik berrera ikuntza ekonomiko eta soziala zitza egiten digute. Gu asko gogoratzen gara aurreko krisialdiaz, aurreko krisialdian ere kapitalismoaren berrantolaketaz hitz egin zuenik izan zen. Eta guk esaten duguna da ez gaudela berrera ikuntza ekonomiko eta sozialerako. Sistema hau ezin dela berreraiki, sistema hau errotik aldatu behar dela eta eredu berri bat eraiki behar dela, ez? Azken batean, kapitala edo bizitzaren aldeko autu bat egin behar dela. Eta pandemia honek ere balio izan du bakoitzaren posizioak argitzeko, ez? Eta pandemia honetan zehar zerbait konstatatu balin bada edo argi izan balin bada da gobernuan dagoen alderdiaren, hau da EAJ-aren eta Confebasken arteko simbiosia erabatekoa dela. Beraien artean ez dagoela ñabardurarik. Urkullu lehendakariak berriki esan digu ez dela zergari buruz hitz egiteko momentua. Ba, inoiz patronalari esfortzurik eskatzen ez dion lehendakari honek, langile publikoei esfortzuak eskatzen dizkie, ez? Beraz, argi adierazi digute politika neoliberalen aldeko apustua egingo dutela krisi honetan ere, murrizketen aldeko apustua egingo dutela krisi honetan ere. Eta guk esaten dioguna da, gaur hemen kalera atera galera, gehiengo sindikal eta sozial bat, zaintza sistema publiko bat aldarrikatzera, sistema publikoa berrindartzeko eskatzera, enpleguaren alde, eta jarraituko dugula gure arteko aliantzak eta sortzen, eta jarraituko dugula kalean mobilizatzen eta aurrean izango gaitu zela. Burujabetza! Burujabetza! Burujabetza!